berretsi du azaroko kontsumerako prezioen indize aurreratuak aurreko hilabeteko datuarekin alderatuta puntu erdi bat egin du behera. 6,8%raino batez ere argindarraren eta erregaien prezioen jaitsierak eraginda. Espainiako Estatistika Institutuak argitaratutako behin-behineko datuen arabera, laugarren hilabetez jarraian egin du behera adierazleak. Uztailean 10,8% langara iritsi ondoren. Halaber, jaitsiera horretan zer esana izan du arropen eta oinetako prezioek 2021ko azaroan baino igoera apalagoa izateak. Bestalde, azpiko inflazioa, landu gabeko elikagaiak eta produktu energetikoak kontuan hartu gabe kalkulatzen dena, urte arteko inflazioa ez bezala 10% igo da 6,3%an geratu delarik azaroan. Arratsaldeon guztioi aipatu datuokin, pentsioek gorakada handia izango dute datorren urtean, zehazki 8,8% handituko dira urtarrilaren batean. Hego Euskal Herrian hori izan baita azken 12 hilabetetako batez besteko inflazioa. Eurotan batez besteko pentsioa da 15 euro handituko da, 1.436 eurotik 1.450 eta hortik gora erretiro pentsioak batez beste 1.510 eurorenak dira orain, eta 1.628 eurora iritsiko dira 2023garren urtea, hastarekin batera behin-behineko kopuruak dira. INEk abenduaren 14an kaleratuko baitu azaroko inflazioari dagokion azken datuan, eta orduan berretsiko edo zuzenduko du gaur aurreatutakoa prezioak 6,8% handitu baitira azken urtean. Aurten indarrean jarri den pentsioen erreformaren lehen zatiak aldaketa esanguratsu bat eragin du pentsioen eguneratze sisteman. Amaitu dira espero zen inflazioaren araberako igoerak eta akabo gizarte segurantzaren kontuen egoerara lotutako sistema ere PPek bere gehiengo osoaren garaian onartutakoa. Aurrerantzean pentsioak batez besteko inflazioa adina handituko dira. Oraingo honetan 2021ko abenduko eta 2022ko azaroan Espainian KPIak izandako batez bestekoaren arabera. Sistema hori Espainiako gobernuak, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek eta COE patronalak onartu zuten 2021ko udan eta gero onartu zuten Espainiako gorteek. Haren arabera, 5 urteko epean berrikusi behar dute pentsioak eguneratzeko sisteman aldaketarik egin behar ote den. Horrez gain, Espainiako inklusio, gizarte segurantza eta migrazio ministroak, Jose Luis Escribak, pentsioen kalkulurako kotizazio epea 25 urtetik 30 progresiboki edatzea proposatu zuen atzo pentsioen erreformarako negoziaketa mailan. Ministerioaren proposamenaren arabera, pentsioak 30 urteko kotizazio epearen arabera kalkulatuko liratezke, hemendik aurrera 2 urte okerrenak kanpoan utziz. Hau da, 28 urte hartuko liratezke kontuan. Gobernuaren proposamenak ez du ez sindikatuen ez patronalaren babesik jaso. Hala ere, gizarte segurantzak adierazi du abiatze puntu bat dela proposatutakoa eta negoziazioari ateak zabaldu dizkio. Lan gatazketara salto Bizkaiko metalgintzako sindikatuek aste osoko grebara deitu dute lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko, eta lehen egunean ez zen egon aurreko grebaldiko azken egunekuen moduko istilurik. Ordukoan ertzaintza bortitz goldartu zen, grebalarien aurka zamudion, atzo aldiz, ez zen indarkeria fisikorik izan. Comisiones Obrerasen, Laben eta UGTren arabera grebak 95%ko erantzuna izan zuen, udazkeneko beste deialdietan adinakoa. Eguneko manifestazioaren irudia bultzada izan zen haientzat, jendetza batu baitzen Portugaleten. Gaurkoan ere, langileen gehiengoak babestu du metalgintzako bigarren greba eguna. Ela sindikatuak ezkerraldean burutu ditu protestak, gehiengo sindikalak aldiz Durangaldean eta bertan izan da Hamaika Telebista. Oso pozik gabe izan duen emaitza eta jarraipenagatik. Gutxi gora bera atzo esan genuen bezala 85 baten inguruko jarraipena izan du, hortaz jarraipen oso zabala. Eta sektorea prest dagoela bere baldintzak defendatzeko. Agian norbaitek pentsatzen zuen 5 egun hauetan langileek ez zirela kalera irtengo, baina hemen gaude. Eta hemen daude. Eta hurrengo 3 egunetan kalera irtengo gara. Zentzu horretan, FEBEMI esaten dioguna da, ea zer gehiago behar duen. Vamos a hacer un llamamiento a la patronal para que vea el comportamiento de los trabajadores y trabajadoras del sector de Vizcaya y se atienda a las reivindicaciones que son las de conseguir un convenio justo y renovar las condiciones de una manera digna.
Bestaldetik, Galdakoko etxebizitza sindikatuak salatu duenez, datozen asteetan bi etxegabetze gauzatuko dira Galdakaon eta horiek eragozteko asmoz mobilizazioak antolatuko dituzte. Santander Bankuan, Cerberus Inbertsio Funtsa eta Kutxabank egin dituzte egoeraren erantzulen eta arazoa konpontzeko negoziazioari uko egitea leporatu diete. Lehenengo kasuak 33 urteko emakume bati eta 4 eta 8 urte bitartekoaren 3 seme alabei eragiten die. Azaldu dutenez, Global Kantelaria izeneko sozietateak gauzatu nahi du etxegabetzea. Sozietate horren 20% Santander Bankuarena da eta 40% berriz Cerberus Inbertsio Funtsarena. Bigarren auzia berriz erretiratuta dagoen 77 urteko langile bati dagokio. Aspaldi kreditu bat eskatu zuen gurasoen etxea erosi ahal izateko, geroago lanik gabe eta beraz hipotekari aurre egin ezinik lotu zen. Kutxabank etxeaz jabetu da, pilatutako zorra erreklamatzen dio eta orain ura etxegabetzeko asmotan dabil. Indarrean dagoen legeriaren arabera, 60 urte baino gehiago dituzten herritarrak ezin dira etxegabetu hipoteka ez ordaintzarekin lotutako kasuetan, baina agiri bat epez kanpoa aurkeztu izana jarri du bankuak aitzakitzat auzibidean aurrera egiteko. Sindikatuko kideek esan dutenez, kaleratzea gauzatu nahi duten bankuetan sozietateekin harremanetan jarri dira kasu guztietan, irtenbide bat negoziatzeko asmoz eta erakunde horiek guztiekuko egin diote negoziatzeari. Eta Galdakotik urruti joan gabe, Bizkaiko Batzar Nagusiek onartu dute Usansolok egindako eskaera Galdakotik bereizi eta Bizkaiko 113. udalerria bilakatzeko. 3 hamarkada luze iraun duen prozesuak jausi garrantzitsu bat eman du datozen asteetan. Usansolo udalerri bilakatzeko urratsei ekingo diete Bizkaiko Foru Aldundiak eta Galdakako udalak, baina oraindik litekena da azken oztopo bat gainditu behar izatea. PSeko idazkari nagusi Eneko Anduezak adierazi baitu Espainiako estatuak seguru asko elegitea jarriko duela Batzar Nagusiek hartutako erabakiaren kontra. Agustin Azpiazu Usansolo herria plataformako zinegozia izan dugu gaur gurean, gonbidatu nagusi gisa, eta horrela mintzatu da gerta daitekeen egoeraz. Buruan ez da tokirik horretarako. Eta nik uste dut Usansolotar guztienak pentsatuko dutela berdin. Izango litzateke injustizia bat Usansolorentzat 40 urte geroago gaudela honino lan egiten gu herria egiteko eta atzera botatzea Usansoloren gogoa. Horretan nik ez dut uste inpugnaziorik egongo. Erresuma Batuko Auzitegi Gorenak iragan astean erantzun zion Eskoziako gobernuak egindako galderari. Gorenaren hitzetan Edinburgok ez dauka erreferendum bat antolatzeko eskubiderik. Aho batez ebatzi zuen Eskoziako parlamentuak ez duela beste erreferendum bat antolatzeko legeak egiteko ahalmenik eta kontsulta izaera izan arren gai erreserbatu bati eragiten dioten ondorio politiko garrantzitsuak izango lituzkela defendatu zuen. Egoerala gure eskuk autodeterminazio eskubidearen arautzea aldarrikatu du eta Euskal Herrira begira determinazioz jokatzeko garaia dela eta olatu demokratiko berriak ahalmunduta harrapatu beharraituela iritzi du. Konexio egin du gaur Josu Etxaburu gure eskuko bozeramailearekin. Europak bere gain hartzea baita ere, hainbat lurraldeetako herritarrok dugun erabaki nahia eta izan nahia. Ez da nahi duguna da Europa mailan subironotasun lurralde gatazkei konponbide demokratikoa emateko tresnak behar ditugula. Hori da aldarrikatzen ari garena, eta Europak ere orain arte izan duen jarreraren aldaketa bat ekarri beharra. Aro aldaketa Euskalgintzaren Kontseiluan azken 12 urtetako idazkari nagusi Paul Bilbauk ez du segituko eta Idurre Eskisabel izango da aurrerantzean kargu horretan. Gaur 8 irudikatuko dute lekuko aldaketa Kontseiluaren 25. urteurrenaren karietara Durangon egingo duten ekitaldi batean. Euskararen auziak gizartearen lehentasun bihurtzea eta aliantzak sendotzea jarritu helburu Eskisabelek entzun. Ezagunkizunez eta lanerako gogoz esan diote baiezkoa Kontseiluko idazkari nagusi izateko ardurari. Une honetan premiatxua ikusten dut euskararen bizi berritzea eta hizkuntzaren auzia jendarteko lehentasunetara ekartzea. Horregatik, Kontseiluak orain arte landutako bideari segika aliantzetan sakontzea izango da nire jardunaren helburua.
Eta lerroburuekin bukatzeko kultura arloan eredu baten beheraldia irudikatzen zuelako izan zen albiste Durangoko Plateruena kafean zokian itxiera orain 2 urte eta eredu berri bat proposatzen duelako da berriz ere notizia haren irekiera. Orain kudaketa publiko eta komunitarioa izango du Plateruena berriak udalarena izango da, baina herritar talde batekin batera antolatutako kultur mahai batek gidatuko du haren jarduna. 300.013 euroko aurrekontua izango du lehen urterako eta martxoaren 3an hasiko du martxa berria, naiz eta aurrez Durangoko azoka egunetan lehenik eta gabonetan ondoren kultur ekitaldi batzuk ere antolatuko dituen Anea Balantzategi Durangoko udaleko kultur zinegotzia. Plateruenaren eskaintza soziala eta kulturala bere gain hartzen ditu. Horregaitik, Plateruena Durangoko udalaren kultur baliabide eta proiektu izatera pasatzen da. Gabonetan, programazio xume bat egingo dugu eta martxotik aurrera hasiko da Plateruenaren ibilbide berria. Martxoaren 3tik aurrera hain zuzen be. Astearteko lerroburuak hauek izanik ekonomia arloko berriak hizpide hartuta aipatu dugu Bizkaiko metalgintza sektoreak 8. greba eguna du gaurkoa, aste honetarako deitutako 2. lanuztea. Sektoreko gehiengo sindikalak deitutako protesta nagusiak Durangaldean burutu dira eta atzo bezala ez da istilu esanguratsurik izan. Elak berriz ezkerraldean egin ditu protestak aiara deurreta izan da Zornotzako manifestazioan adi. Metalgintzako grebak Bizkaiko sektore osoa gelditu duela diote sindikatuek. Izan ere, jarraipena 85%koa izan da sindikatuen arabera. Jarraipena erabatekoa izan da. Bizkaia osoan jarraipena handia eta zabala izaten ari da. FBMek aldiz dio jarraipena 81%koa izan dela. Bestela esan da, 3 enpresatik 2 jarduna normaltasunez egiten ari direla. Bien bitartean Durangaldeko eta Ezkerraldeko fabrika gehienak itxita egon dira. Hala, Bizkaiko metalgintzako beharginak euren lan baldintzak defendatzeko prest daudela erakutsi dute. Sektorea prest dagoela bere baldintzak defendatzeko. Agian norbaitek pentsatzen zuen 5 egun hauetan, langileek ez zirela kalera irtengo, baina hemen gaude. Eta hurrengo 3 egunetan kalera irtengo gara. Zentzu horretan, FBMi esaten dioguna da, ea zer gehiago behar duen. Bizkaiko metalgintzakoa Euskal Herrian langile gehien biltzen dituen sektorea da. 56.000 pertsonei eragiten baite ditunak. Hala, beharginek mezu zuzena helarazina izan diote FBMi. Hau da, negoziatzen jarraitzeko eskatu diote. Vamos a hacer un llamamiento a la patronal para que vea el comportamiento de los trabajadores y trabajadoras del sector de Vizcaya y se atienda a las reivindicaciones que son las de conseguir un convenio justo y renovar las condiciones de una manera digna. Bidaltzen diogu mezu bat FBMi, sektoreak mezu bat bidaltzen dio zuzenen, eta da negoziatzen jarraitzea, ezta? Indar eta intentzio osoa dugu, baina beti ere negoziatzeko prest. Eta negoziazio mahai horretan egoteko prest. Lehenengo egunetik bezala. 100 langile elkartu dira goizetik, lasai joan dira piketeak, ez dira istilu esanguratsurik izan. Hala ere, salatu dutenez, ertzaintzak oztopoak jarri ditu greba batzordea Orbeako fabrikara sartzeko. Orbean ertzaintzak oztopoa jarri dituela greba komitea enpresan sartzeko. Ostiralean bildu ziren azkeneko FBM eta ELA, Lab Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak eta momentuz ez dute beste bilerarik hitzartu. Berez bideialdi daude aste honetarako lan hitzarmenaren negoziazioan 2 taldetan banatu direlako sindikatuak batetik ELA ordezkaren 40%arekin eta bestetik Komisiones Obreras Lab eta UGT 40%arekin. ELAk bere aldetik salatu du patronalak ez duela haiekin negoziatu nahi ordezkari gehien dituen sindikatua izan arren eta aurreko bileretan bezalaxe Komisiones Lab UGT 3koari soilik erantzuten diola. Bestalde ELAren esanetan patronalaren proposamena oso eskasa zen eta lan hitzarmen baten alde borrokatzeko inoiz baino arrazoi gehiago daude, ez bakarrik kapigaren araberako igoera zuzenak izateko, baita lanaldia murrizteko eta eskubideak handitzeko ere. Halaxe jaso genuen atzo Mikel Etxebarriaren iritzia, azken mahai negoziatzailearen ingurukoa. Zentzu horretan, ostiralean eduki genuen patronalarekin bilera bat, nik esango nuke bilera trampa bat izan zela patronalaren aldetik, zeren ez ziren joan negoziatzera, sino que bakarren nahi zuten beraien proposizioa guk onartzea. Orduen, zentzu horretan, patronala pentsatzen bazuen ostiraleko bilerarekin gau sektorea utzituko zela, ikusi da gaur bertan, hori akats bat izan dela beraren aldetik. Guk Bizkaiko metalean daukagu sektore bat oso mobilizatuta, borrokatzeko prest, eta zentzu horretan
gaur argi geratu da, eta geratuko da aste honetan ere, grebak ondo irtengo direla, eta hautela bidea, benetan aberastasuna banatuko duen hitzarmena lortzeko. Bestelako lan gatazketan, Bizkaiko gasolindegietako 2020-2022 hitzarmenean aurreakordioa adostu dute patronalak eta Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek. Elarentzat ordea ez da nahikoa eta kanpoan geratu da. Abenduaren 1-tik 5 eginiko greba deialdia bertan bera utzi dute horrela. Ordea, Osakidetzako azpikontratetako garbitzaileek grebara deitu dute abenduaren 14-tik 16-ra. Euren lan baldintzak Osakidetzako langileen berberak izatea galdegin dute, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuen babesarekin. Ia 5 urte daramatzate lan itunik gabe. Ya basta de considerarnos trabajadoras de tercera. Gaiz aldatuta Arabako ardogintzari heldutan, Ardo Araba bueltan da asteburu honetan Gasteizen ere agartiak azalduko dizkigu ardoaren jaiaren berrikuntzak jarraian. Ardoaren jaia indartuta eta berrituta bueltatu da Gasteizko erdigunera. Azaroaren 3an Ardoa Arabaren karpek berriz irekiko dituzte euren ateak 2 urteren ondoren. Pandemiak sortutako egoeraren eraginez 2020an eta 2021an ezinezkoa izan zen jaialdi hau aurrera eramatea. Aurten berriz berreskuratu da Ardoaren festa, izan ere Ardo Arabak zenbait nobedade dakar. Alde batetik beste edizioetan bezala 3 karpa jarriko dira, baina aurten Aiotz plazako karpa plaza berrian egongo da. 3 karpa horiek Foru plazan, Provintzia plazan eta plaza berrian kokatuta egongo dira. Beste aldetik aurten ere taloitegien prezioa aldatu egin da. 2019an baino 5 euro garestiagoak izango dira, 20 euro hain zuzen ere. Ardo Araba aukera polita da, gure kalitatezko ardoa eta beste edari batzuk ezagutzeko, sozializatzeko eta kosumitzeko. Eta ez da hori bakarrik, gure sektoreri omenaldi ere bada. Bai lanetan, bai upatietan, eta baita lurraldeko hainbat eskualdetan ere. Azaroaren 3an karpak irekiko dira eta 7 izango da azken eguna. Larun batean eta jaiegunetan ordutegia goizeko 12:30 eguerdiko 3 arte eta arratsaldeko 7:00 gaueko 10:30 izango da. Astelenean eta asteazkenean berriz soilik arratsaldeko ordutegian irekiko dituzte. Upategiei dagokienez, Arabako Erriosako upategiez gain, Kabarriaz, Baizaz eta Tarongino upategiak gonbidatu dituzte. Eta horrekin batera, bertako hainbat pintxo salduko dira baita ere. Eta Araban garela garraio publikoaren bueltako ez, Gasteizko tranbiaren luzapenaren proiektuak agerian utzi ditu udal gobernuaren desadostasunak tranbia zabalganara heltzeko lakuak proposatu duen proiektuaren aurkako ekimena onartu du ostiral honetan Gasteizko udalbatzak, EAJ, Euskal Herria Bildu, PP eta Elkarrekin Gasteiz taldetako zinegotzien botoekin. Udal gobernuan jeltzaleen kide den PSek, baina ez ditu ekimenaren puntu guztiak babestu. Gasteizko tranbia sarea 2023an Salburu auzora zabalduko da, eta emango den hurrengo urratsa da Zabalgana eta Erdigunea lotzea. Duela aste batzuk urte baten ondoren, Eusko Jaurlaritzak argitaratu zuen behin betiko ibilbidea. Ibilbidea San Martin auzotik sartuko da,
eta erabakiak eragina izan du Gasteizko udalan. Gorka Hurtaranek, Gasteizko alkateak, eskatu zuen proiektua bertan behera uztea eta ibilbidea adostea. Bestalde EH Bilduk udalbatzan mozio bat aurkeztu zuen, eta udaletzeko alderdi gehienen botoei esker aurrera eraman dute proiektuaren aurkako ekimena. Bertan, premiazko bilera bat eskatzen da lurralde plangintza, etxebizitza eta garraioetako sailarekin, Lakuak tranbia Salbaganara heltzeko proposatutako proiektuari buruz eztabaidatzeko eta zenbait aldaketa adosteko. Hala nola, udalak adostu nahi du tranbiaren kotzetoki berriaren kokapena, Aretzabaletako aukera baztertuz, eta Lobaina plazaren inguruan izaten den trafikoan, tranbiak eragin ditzakeen arazoak aztertu nahi dituzte. Era berean, San Martin auzoari gutzien eragingo dion ibilbidea aukeratzea exigitu du udalak, baita tranbia jundizera heltzea. Arabako Foru Aldundiak berriz proiektuaren finantzazioaren 17,5% egiten du, eta aldun nagusiaren esanetan, azken erabakiak Gasteizko udaletzeak hartu beharko luke. Bueno, mi opinión es que en esta cuestión, en el trazado por el que se opte, que se decida en relación con el tranvía en Vitoria-Gasteiz, la opinión determinante tiene que ser la del Ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz, como no podía ser de otra manera. Pero también es importante hacerlo bien. Y es importante hacerlo teniendo en cuenta todas las posibles afecciones y solucionando todos los posibles problemas, porque ahora estamos a tiempo de dar respuesta a los problemas y de elegir el trazado que mejor dé solución a todas las cuestiones que se puedan plantear. Gauzak horrela, azaroaren 24an bi erakundeak bildu ziren, eta Gasteizko udalak Lakuari proiektua birplanteatzea eskatu zion. Eta garraioaren bueltakoekin Gipuzkoara salto, milaka bidaiari lanera edo ikastetxera heldu ezinik geratu ziren atzo goizean Renfeko tren zerbitzua bertan berak geratu baitzen, Andoainen eta Irunen artean Renfek emandako datuen arabera, 31 treni eragin zien etenak eta 10.011 bidaiari ingururi. Izan ere konpainiak ez zuen ordezko autobus zerbitzurik jarri goizeko 10:30 arte gutxienez. Ordu horretatik aurrera lineako autobusetan joan ziren Renfeko bidaiariak ariketa 12:30 tren zerbitzua berrezarri zuten arte. Iñaki Arriola garraio sailburuak barkamena eskatu du gertatutakoagatik. Astebururako iragarria zuten etena, baina autobus zerbitzua izango zela esan zuten Renfeko arduradunek. Izan ere, atzo zen martxan jartzekoa Donostian eraiki duten behin-behineko geltokia, abiadura handiko trenarentzako geltoki berria eraiki bitartean. Antza denez, ezin izan zuten zirkulazioa garaiz abiatu astelehen goizean, baina berandu arte zuten jarri ordezko autobus zerbitzua. Etengabe eraldatzen ari den mundu batean, eraldaketa orokorrak globala ziurgabetasunez betean eta azkarra den momentuan etorkizuna eraikiz kongresua ospatzen ari da Donostiako Tabakaleran, erronka sozial, digital eta berdei erantzuteko asmoa du topaketak eta horren berri emateko Donostian da Udane Arbeo lankidea. Etorkizuna eraikiz kongresuaren 2. edizioa da. Honakoa eta bertan trantsizio berdearen, digitalizazioaren edota gaur egungo aldaketa sozial eta demografikoen inguruan hausnartzeko tokia izango dute. 7 egun iraungo ditu, iragan ostegunetik hasita ostegun honetara bitartean, eta momentu horretan Tabakalera erreferentziazko gune bilakatu dute. Besteak beste programa zabala antolatu dute eta besteak beste herritarrei zuzendutako hitzaldiak, gazteei bideratutako ekitaldiak edota erakusketa iraunkorra izango dira ikusteko aukera. Hemen atzean ikusi dezakezu erakusketa hori. Erronka teknologiko digitala, energia eta ingurumen erronka, eta erronka demografikoa eta sanitario soziala. 3 erronka horiek aukera bihurtu nahi ditugu. Gure eredua da auzolanaren, lankidetzaren bidez, etorkizuna eraikitzen jarraitzea. Gure ikuspegia globala da, eta testu inguru horretan, hamarkada honetan, herri bezala anbizio handiko helburu jakin eta partekatu batzuk lortu nahi ditugu.
Hain justu kongresuan bertan etorkizuna orain da izeneko erakusketa bat da nagusi etorkizuna eraikiz estrategiaren testuinguruan garatutako proiektu esperimental eta estrategikoak biltzen dituzten 25-27 panelen erakusketa hain zuzen ere. Etorkizuna eraikiz programaren baitan hainbat proiektu jarri dituzte abian, lankidetzazko gobernantzaren eskutik, 125 herritarren proiektua jarri dituzte martxan 200 eragileren partaidetzarekin, 26 proiektu esperimental eta 11 erreferentziazko zentro eta estrategia. Azken horiek elkarlanerako bidean zibersegurtasunaren, klima aldaketaren, euskararen eta beste zenbait esparru arlotan landu dituzte. Beste egune esanguratsuetako bat, plaza irekia da, udan Arbeok azalduko digu zer den hau. Kongresuak iraungo duen 7 egunetan zehar, mintegiak, hitzaldiak edota zenbait ikastaro antolatu dituzte, egitarau zabala antolatu dute Tabakaleran, plaza espazioa da interaktiboenetako bat, eta bertan etorkizuna erekizek bultzatutako erreferentziazko zentroek lantzen dituzten arloi lotuta ari dira hitzaldiak egiten bai herritarrekin, adituekin edota zenbait ikaslerekin, birziklatzearekin lotutako edota neuromarketingarekin zerikusia duten gaiak ari dira jorratzen besteak beste, eta patioa aretoan bestalde Gipuzkoa Tolsen edizio berriak egiten ari dira, bertan ostiralean desinformazioari lotutako informazioa landu zuten Maldita.euseko arduradunekin, eta gaur goizean berriz Anton Kostas izan da bertan ekonomialaria da bera eta zenbait gai landu dituzte. Etorkizuna eraikiz kongresuaren bueltakoak horrela, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legari helduko diogu orain. Euskal Herria Bilduk eta Labek bilera egin dute astearte honetan Donostian Euskal hezkuntzaren sistema eraldatzeko aukera baloratu eta zenbait irizpide batera finkatzeko ezker independentistak dituen erronken eta konpromisoen inguruko gogoetak partekatu dituzten eta agerraldi bateratua egin dute. Gero bileran Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak eta Peio Txandino programa zuzendariak hartu dute parte Euskal Herria Bilduren aldetik, eta Laben ordezkari gisa Garbine Aranburu koordinatzaile orokorra eta Irati Tobar irakaskuntzako arduraduna. Testuingura ezaguna da urte hasieran Euskal Herria Bilduk, Aiotak, PSE eta Elkarrekin Podemos iuk sinatuko zuen akordioaren ondoren lege berrirako egitasmoa plazaratutu Urkulluren gobernuak denetarako iritziak eraginez. Sindikatuek Lab tartean dela protestak abiatu dituzte beren aldetik, zirriborro horren aurka eta tartean bi greba egun hezkuntza publikoan, lehena asteazken honetan bertan. Gauzak honela Euskal hezkuntza sistema propiorako trantsizioa egiteko hezkuntza akordioa baliogarria dela adierazi dute bi aldeek. Aldaketa sakon bat behar dula eta zentzu hortan hezkuntza akordioa abia puntu ona da beti ere Euskal hezkuntza sistema propiorako trantsizioa egiteko baliagarria den heinean. Aukera baten aurrean gaudela uste dugu, eta aukera guztiek bezala, honek ere baditula bere arriskuak. Eta arrisku behinena egungo sistema duala betikotzea izango litzateke. Hezkuntza akordioak abiatu behar duen transizioaren lehen fase honek sistemaren deszentralizazioa ekarri behar du. Ikastolen antolaketa eredu komunitarioa oinarri hartuz. Ekarri behar du aukera berdintasuna eta hezkuntza eskubideen bermea, eta horretarako eskola publikoak ardatz izan behar du. Eta ekarri behar du baita ere jauzi bat euskalduntzean, laikotasunean, inklusioan eta eraldaketa pedagogikoan. Aurten 40 urte bete ditu foru hobekuntzak eta ekitaldi nagusia senatuan egin zuen atzo Nafarroatik joandako ordezkaritza zabal batek. Bere diskurtsoan Maria Txibite Nafarroako lehendakariak nabarmendu zuen arau bat baino askoz gehiago dela, herritarren bizi kalitatea, ongizatea eta gizartearen kohesioa hobetzeko erreminta bat ere badelako. Gaineratu zuen Nafarroa eskumenak bere gain hartu joan dela urratsez urrats erakundeen arteko leialtasunaren eta batasun konstituzionalaren barnean. Porque, como siempre digo, el autogobierno es mucho más que una norma, que un sistema institucional, que una forma de gobernanza. Es, y por lo menos así lo entiendo, una herramienta que debemos poner al servicio de la ciudadanía, de la calidad de vida, del bienestar, de la cohesión social y territorial y de la prosperidad. Es incuestionable que en estos 40 años hemos llegado a unas altas cotas de autogobierno y al tiempo hemos llegado a unos niveles de desarrollo que, más allá de las cifras, que efectivamente los acreditan,
se palpan en la sociedad. Politikarloko kontuekin jarraikin Azorrako auzitegiak ez ditu murriztuko sexu indarkeriagatik ezarritako zigorrak lege berrian aplikagarri baldin badira, sententziak kasu bakarrean berrikusiko dituzte atzerako eraginez espetxeratuei ezarritako kondena handiagoa baldin bada soilik, baiez legean delitu horri dagokion gehienezko zigorra baino. Beraz, Iruñeko talde bortxaketan parte hartutako zigortu batek eskatu duen zigorra paltzea ez luke onartuko justiziak. Era beran translegeak arrakala sortu du Espainiako gobernuan. Lege hori hasieratik izan da PSOE eta Unidas Podemos alderdien arteko talka eremuetako bat, eta gaurkoz ez dirudi gobernuko bi bazkideen artean akordiorako zirrikuturik dagoenik. Ez bederen, Irene Montero Espainiako gobernuko berdintasun ministroak atzo goizan egindako adierazpenei erreparatuz gero. Espainiako telebista kate publikoan elkarrezketatu dute Montero, eta hark baieztatu du haustura formala dela PSOEren eta Unidas Podemosen artean. Adingaben genero autodeterminazioan dago gobernuko bi bazkideen arteko desadostasunaren muina. Zehazki, sozialistek proposatutako aldaketa nagusietako bat da, 16 urtetik beherakoek eta 12 urtetik gorakoek baimen judiziala behar izatea erregistroan sexu aldatzeko. Jatorrizko arauan ordea adingabeek eska dezakete aldatzeko epaile baten onespenik gabe. Horrez gain, PSOEk beste zuzenketa batean proposatu du sexu aipamenaren aldaketa lehengoratzeko onespen judiziala izatea. Lege proiektuaren arabera berriz, itzulgarritasun hori baimen judizialik gabe eskatu ahal izango dute 14 urtetik gorakoek. Montero oso kezkatuta agertu da translegearen etorkizunarekin eta esan du beldur dela sozialistek ez ote duten peperekin bat egingo transen eskubideak murrizteko. Hitzaldiak, ibilaldiak, zine emanaldiak, afariak, performanceak eta mai inguruak. Askotariko edukiek osatzen dute aurtengo feministaldiko egitarauan, zeina 25 artistak, aktivistak eta pentsalarik baino gehiagok osatzen duten. Aurtengoa 17. da, eta datorren asteazkenetik larun batera bitarte izango da, Donostiako Tabakaleran, sarrera librada edukiera bete arte. Gainera, emanaldietako batzuk streaming bidez ikusteko aukera egongo da adi. Con la naturaleza y lazos rotos entre las personas. Conseguir el último brindarnos antes de tiempo no poder modificarse. Se origina en las fuerzas consagradas y respetadas de la sociedad. Eta albistegiari agur esan baino lehen, kultur arlora salto aipatu dugu. Durangoko Plateruena kafean zokiak berriz irekiko ditu ateak. Udalarena izango da, baina kudeak eta publiko eta komunitarioa izango du. Kulturmai batek gidatuko baitu, gainera gune berriak 3 erpin izango dituela azaldu dute. Euskara, kultura eta sorkuntza. Plateruena euskal kulturgintzaren plaza garrantzitsua izan da urte luzez, eta itxi zenetik Durangarrok eta Euskal Herritarrok hutsune handia sentitu du.
plateruenaren eskaintza soziala eta kulturala bere gain hartzen ditu. Horregaitik, Plateruena Durangoko udalaren kultur baliabide eta proiektu izatera pasatzen da. Gabonetan, programazio xume bat egingo dugu, eta martxotik aurrera hasiko da Plateruenaren ibilbide berria. Martxoaren 3tik aurrera hain zuzen ben. Eta honekin iritsi da albistegiaren bukaera, lerroetan aipatu bezala magazineko elkarrizketa nagusian Usansoloren desanexioa izan dugu izpide Agustin Azpuru, Usansolo herria plataformako zinegotziarekin batera. Bada hizketaldi hori berreskuratuta agurtuko zaituztegu gaur. Eta horren besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak, gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.usatarian ondizan eta bihar arte. Kaixo! Gaur Joten herria bisitatuko dugu. Ta zein da hori? Ta faia, guazen! Xabi, Kaixo. musika eskolara etorri gara? Bai. Musika eskolako zelekutan gaude, akordioiko gelan ez behintzat. Perkusioko gelan. Hau da zure espazioa esan dezagun, ez? Bai, lantokia. Paula, egunon? Egunon, bai, ikastolan. Gure ikastola, Garcés de los Fallos ikastola. Faiako Garcés de los Fallos. Hori da, ezaguna gainera, ja Euskal Herri osoan. Uste dut baiet. Zenbat Nafarro hainez ospatu dituzue, aurtengo azkena. Lau. Bale, ze orain udaletxea dago herriko plazan den, Herriko plazan, hor bai. kioskoa dagoen Hori da, plaza horretan, bai. hor dago udala. Francisco de Navarrako plazan, bai. Horrela deitzen da plaza hori. Izan zen Pedro Mariskalaren semea. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan, gurean daukagu Agustin Aizpuru, Usansolo herria, plataformako zinegotzia da bera, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Aurreko astean eman zion argi berdea Bizkaiko batzar nagusiak, hain zuzen ere Usansolo udalerri bilakatzeari, orain jakiteko falta dena da, Espainiar estatuak desanexioari elegitea jartzen ote dion ala ez, zer uste duzu gertatuko dela? Nire buruan ez da tokirik horretarako. Eta nik uste dut Usansolotar guztienak pentsatuko dutela berdin. Izango litzateke injustizia bat Usansolorentzat 40 urte geroago gaudela honino lan egiten gu herria egiteko eta atzera botatzea Usansoloren gogoa. Horretar nik ez dut uste impugnaziorik egongo dela. Esaten dut batez ere, Eneko Andueza PCR-en idazkari nagusia entzun genuelako esaten berak uste zuela errekurtsoa bai jarriko zela, hain zuzen ere Espainiako legeare jarraiki ez herri bilakatzeko herritar kopurua ez duelako betetzen Usansolo, baina Lauren Biztanle inguruz ari gara gutxi gora bera, baina noski aurrekariak ere egon badaude ez gertatutakoak. Bai, bueno, orain Usansolok aukingo ditu 4.700 biztanle. Gaude 300 bena. Egia da, Anduezak urten zuela prentsan, baina ere bere ostean urten zuela Denis Itxaso.
eta Denis Itsasok esan zuen ez dago zela eskopeta kargatuta itxaroten, eta begituko dutela Usansoloko desanexio prozesua lasaitasunagaz. Da hori beste gauzetxo bat da. Eta nik espero dut, hori, borondate politikoagaz konpontzea gauzak. Begira, daukat hemen horri bat, eta daukat hemen 9 segregazio Andaluziakoak. Lehenengoa daukat El Palmar de Troya, Sevillan. 2018an Utreratik segregatua. Eta daukaz, 2000 eta aukizuten orduen, 2003 eta 40 biztanle. Fornes, Granadakoa, 2018an eta segregatu zen Arenas del Reitik. Boston eta 34 biztanle. Jatar, Granadakoa ere, 2015an Arenas del Reitik segregatu zen ere, eta 609 biztanle. Eta oran 9 arte. Azkenengo 9 hartu duaz. Da, segaitu hemen bai eta Usansolo hori ezaten gau da, ja badaukazue impugnaziorik eta, bueno, nik uste dut hemen dagoela borondate politikoa. Da hori da sekretua, borondate politikoa. Borondate politikoa badago edozen gauza egin leke. Dena dene, 2 hilabeteko epea izango lukete nahi izan ez gero elegite hori jartzeko eta erabaki hartzen duten bitartean ez dakit lanean hasteko aukerarik duzuen. Bai, 2 hilabete dira epeak eta gu gaude itxaroten. Ez dugu egin ezer ondino. Gaude lanean, bero bai beste estadio batzutan, ez? Itxaroten gaude, lehenengo Bizkaiko aldizkari ofizialean gure Gernikan baimen emondako akordioari irtetea. Ordutik aurrerantza, urrengo egunean hasita izango dira epeak, 2 hiletako epeak. Eta horre hongo gara itxaroten, Foru Aldundiak esaten dozkoenean ze urratzak eta ze epea daukazen lan azteko, lan egiteko. Momentuz gozatzeko tarte bat, ez? Posez hartu zenutelako berria. Bai, oso pozik. Egun polita esan zen, eta, bueno, sentimentu asko egon ziren, ez? Gure artean orduan. Egon ziren negarranpuluak, barreak, besarkadak, eta danetarik, ez? Eta hori oso polita da, eta momentu bereziak eta polita bizi egin duzen orduan. Aldarrikapen historikoa badelako, Bizkaia aldea nahiko ezaguna dena, baina agian Euskal Herriko beste txokoren batean ez dena hain ezaguna, zer suposatu du Usansolotarrentzat berri hau? Usansoloren amets betetzea, Usansoloren ametsa betetzea. Usansolok, esan dute moduen lehen bezala, berrogei urte dara guz prozesu honekin, eta beti aukindo guz oztopoa bidean. Eta orain, momentu honetan, galdakora etorri denean aldaketa politikoa dago goberna sartu garenean, 3 urtean prozesu amaituta dago. Da lehen egon gara, 40 urte atzera aurrera bueltaka. Da hori esaten du atzera, hori dela borondate politikoa, ez? Hori da. Galdakoko udalak ere erakutsi duelako, ez? Nahi hori. Bai, klaro. Galdakoko udaletxea eta gobernuko talde guztiak egon dire gurekin bultzatzen prozesuari. Dana borondate politikoa gondelako udaletxea. 2011an, zuzen ere jaio zen Usansolo Herria plataforma, 2 zinegotzi ditu Galdakako udalean gaur egun, zein izango da honen etorkizuna? Bueno, ez dugu, benetan esan da ez dugu egin hitz ondino. Atzera esaten dut, beste estadioetan gaude. Baina egia da, esan da, beti esan dugu Usansolo Herria plataforma. Usansolo herri bat denean, gu alde batera joango garela eta politikaria sartzeko udaletxean. Bueno, momentu honetan gaude, itxaroten zer pasatzen da, zer dagoen aurretik, zer esaten duten Foru Aldundiak, eta mimetartean hor gaude. Baina desizio hori hartu beharko da. Da ez, harinago, berandu baino harinago,
Ikusi beharko da, ez? Eta prozesu luzea izatea aurre ikusten da, esan duzu moduan, pizkanak azoazte, beste estadio batean momentuz, ez? Baina Usansoloko udalerriak osatuko duen plantillaren aurre ikuspena gaur egun da 25 langile inguru izango dituela, ez? Ez dakit nolako prozesua aurre ikusten duzuen ere? Bueno, 23, 25 edo 23 edo 30, danarakoa. 23 memoriatik atarata dago hori lan eginda. Baina, klaro, datozen udal gobernuak eure jakingo duten momentu bakoitzean zenbat pertsona egon behar diran. Da zelan kontratatuko diran, administrazioaren ezarritako prozesuarekin, ez dago beste modu baten. Da gobernu bakoitzak berak ikusiko du kontratu berriak egin behar ditu, ala ez, da ze politikak eroaten dituen pertsonarekin, langilearekin, eta hori prozesu luze bat izango da. Datorren urtean izango dira udal hauteskundeak, zer nahiko zenukete ordurako? Nik gureko nuke bi gauza niretzat, eta herriarentzat. Lehenengoa, Usansoloko udal berriaren bidea zati luze bat eginda egotea ordureko. Eta bigarrena, gobernu berri bat eukitea gure udaletxean. Hori izango litzateke gauze bilak. Eta aukerak ikusten duzue, epe honetan aurrera eramateko binai horiek? Bai. Egingarri. Bai. Beti dago borondatea badago egingo dugu, bai. Dagoeneko txostenean ere adostu dira, ez da, Galdakako udalarekin ekonomikoki egingo diren banaketak, ez? Nolakoak izango dira? Bueno, hori ja adostatuta dago memorian. Memoria da komisio mistak prozesu barruen egin zuen dokumentua. Bueno, da totxo bat 6 pagina edo daukaz. Eta hor dagoz estudio ekonomikoak, soziologikoak, zen muga daukazen Usansolok eta Galdakaok, eta, bueno, estudio ekonomiko barruan dago esan da zelan egingo da diruaren banaketa. Eta zelan egingo da, zela esaten da, banaketa proportzionala izango da biztanle kopuruan arabera. Ekipamendu dagokionean ere egongo da nolabeteko banaketa, ez da? Izan ere esaterako ez ospitalea izango da ezagunena, Galdakako Usansoloko ospitale hori Usansolon izango dena aurrerantzean, zein aurreikuspen honekin? Bueno, hori berdin bastan da, ez? Memorian esaten da, zer pasatzen dan ekipamentuarekin. Da, normala dan moduan, Usansolon dago zen ekipamentuak Usansolon gelditzen dire, da Galdakon dago zena Galdakon. Eta Usansolon, ospitala Usansolon dago. Orduen ospitala gelditzen da Usansolon. Baina ez da ganga bat ospitala ukitea Usansolon, ze arazo batzut daukaguz dela. Usansolon trafiko eta parkatokiakaz eta bueno. Eta gero beste gauza bat esan behar dana da. Ekipamenduko desorekak konpontzen direzo diruarekin berdintuko dira, esate baterako. Usansolok ekipamentu gitxeagoa dauka, Galdakok ordaindu beharko du hori konpensazioa egiteko. Hola izango da. Eta nola hartu dute, esan duzu Usansolotarren artean berria posik hartu dutela, Galdakaon? Nola izan da berriaren? Bueno, azkenengo enkuesta baten, egin zen enkuesta baten, urten zuten Galdakostarrak 64 dagozela Usansolon aldez, Usansolo bere bidea topatzeko eta berak nahi duen egiteko horretaz. Eta nik uste dut hori dela polita. Eta da polita Galdakorentzat, ze gauze politagoa da, edozein pertsona izatea zuk egin handozu nahi dozuna, ez? Da esatea herri bateri. Segu herria beti izan gara, udaletxe bari, herria izan gara beti. Esatea, zuek nahi duzuena egin. Nahi baduzue joan Galdakoti, joan. Eta hori egin dugu. Baina sarre barik, posez eta sarre barik. Eta zuen borondatea respetatuta ere, ez? Bai, noski. Nondik dator dena desanexio nahi hori? No jakin. Begira, nik daukat 66 urte. Eta ni txikia izan da,
beti etxean eta kalean, beti egiten ginduen hitz, Usansolo herri bat dela moduan, esate baterako. Galdakora joaten baginen, esaten ginduen, Galdakora goaz, alboko herrira bezala, ez? Nik ez dute pentsatzen, hemen deuston bizi dira jentea, Gran Biara doazenean ez dut esango, goaz Bilbora, esango dute, goaz zentrora edo goaz Gran Biara, eta gu beti pentsatu dugu Usansolo herri bat dela. Eta, baina dago, gauza kurioso bat ez, Galdakako udaletxean dago 1849 akta bat, eta esaten duena, Usansolok herriaren sentimentu propioa daukala, ja orduan. Eta esaten dut, zergatik, distantzia geografiko gaitik, 3 arrazoi ematen du. Lehenengoa, distantzia geografikoa. Usansolo eta Galdakoren artean dago 3 kilometro terdi edo langon bat. Gero, bigarren arrazoia da, zerbitzu diskriminazioekin duelako Usansolok. Egia da ere, oin ezain beste, baina lehen, orain 10 edo 15 urte arte, Usansolok ez du eukin ezer. Eta hirugarrena, da hau, zera emoteazte, bi nukleo artean harremanik ez dago, da ez dagoela, bakoitza dekolako bere eleiza, bere eskola eta bere tren geltokia. Da orduen, hori dire, 3 arrazoiak. Eta nik ipiniko nuke laugarren arrazoi bat. Eta izango litzateke Usansolotar burugogorkeria. Hainbeste urte hon gara beti oztopoak eta oztopoak ipintzen beste batzuk gureri, da horren esan dugu, bueno, hau, bai ala bai Usansolo herria izango da. Hamarkadak aipatu ditugu, zure kasuan agian jo zinenetik ez, sentimendu horrekin, noizbait pentsatzen zenuen ikusiko zenuela benetan gauzatuta Usansolo herri bilakatuta? Bai, duda gabe. Orain, ez du jakin noiz, baina ara, 2012an, meretzian, azkenengo hauteskundeetan, aldaketa politiko egon zen Usansolo, da dana konpondu da. Eta 3 urtean prozesua egin da. Osea, azkenean, borandete politikoa. Aurreko asteburuan ospatu zen dituzten gainera Usansoloko jaiak, aurtengoak bereziak izango ziren, ezta? Bai, oso bereziak. Bueno, nire naiz egon asko gaubero, ze bilobarekin egon gara etxean, da, bueno, eta gazteriak, nire alaba eta seme eta urten dute, bai. Baina izan da polita, zeinoiz baino gehiago egon da Usansolo berdez, zapi berdea, Usansoloko banderak, eta oso polita izan da. Baina oberena izan da, ez dala egon indarkeririk eta giro txarrik gabeko inguruen. Izan dira jai alaiak eta rollo txarbarik. Gozatzekoak. Bai, gozatzeko. Nola uste duzu aldatuko dela Usansolo hemendik aurrera? Norteakin, nik ez daukaz la bolita magika. Baina, bueno, nik uste dut Usansolo izango dela herri solidarioa eta gure administrazioa izango da administrazioa herritar ondoan dagoena beti, uste dut olan izatea. Eta ez da ezer gehiago, ziur dana ona. Hori esek dira, ez da, Usansolok izango duen udalarentzat nahiko zenituzketen lehentasunak ere. Bai. Baikortasun, ez hemendik aurrera ez dakit zenolako epeetan mugitzen ari zareten, zein nolako pausoak izango diren urrengoak? Bueno, orain lehengo pausoak, ia foru aldundiak esaten duten, da berak esan beharko du ze lanak egin behar diren orain, eta ze pedagon. Eta hortik aurrera, ja lanean hasi beharko gara. Lehenengo ipini beharko da martxan gestora batzordea. Eta, bueno, horregongo da Usansolo herria plataforma. Ze azkenengo hauteskundeko zenbakiak asataten dira kidek prozesu horretarako, eta Usansoloko kengo ditu 8 kide, eta uste dut PNV-ik 3. Eta horrazi beharko gara lanean.
pausuz pasu orduan. Bai. Adi jarraituko dugu guk ere, zenolako bidea egiten duzuen, Miguel, barkatu, Agustin Aizpuru, Sansolo Herria plataformako kidea, zorionak egindako bideagatik, eta eskerrik asko, gaurkoan Ameka Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei, eta Usansolotar guzti horren partez ere. Horreko arte. Agur.